Kaixo, kaixo nere supertxiki eta superfamiliak. Gaizki sentitzea zeate aurrari muga jartzerakoan, hemen esango izkizuet beste 3 puntu muga hoiek egoki jartzeko. Lehenengoa, ezin dugu aurra gaizki sentiarazi bera epaituz. Jarrera epaitu dezakegu, bai? Esanez, ez dagola ongi bultzatzea adibidez, bai? Guasin hitzeitea ze pasa zen, eta ez esan astopotro batzea, bai? Bigarrena, guazen ondorio natural edo logiko batzuekin. Zigortu beharrean, agian ondorio hori jar dezakegu, jostailuren bat amorru zapurtzen badu noski saiatuko gara erreparatzen eta era berean hitz egiten gauzak zaindu behar direla. Bai? 3. Goazen gu erregulatzea zuzendu aurretik. Gure honetik aterata balin bagoaz gauzak konpontzera, ez dugu autokontrola erakutsiko. Lehenengo, esaten dugu gu lasaitasunetik zuzendu behar du. Bai? Goazen adibide praktiko batekin imaginatu, zure semeak edo alabak ez duela tableta itzali nahi. Orduan, zesango diogu, ulertzen dut jolasten jarraitu nahi izatea, baina gure ordu erdia pasatu da, beraz aukeratu itzaldi dezakezu edo nik itzaliko dut. Ados? Edozein zalantza, kezka, jarri kontaktuan erekin, plazer bat izango da zuek entzutea. Benga, egun ederra izan.